Momentu honetan nahiko nuke nire posa adieraztea eta nahiko nuke gizarteari helaraztea oso satisfazio itzela daukagula 40. aste nagusi honetan. Nahiko nuke baita ere zoriondu bilbotar guztioi beraren partizipazioa aste nagusi honetan eta eskertu baita ere beraien jarrera. Eta hau azpimarratu behar dugu. Era orokorrean guztion jarrera izan da oso ona. Baina gure ezaugarri nagusia, gure nortasuna mantendu du. Naiz eta festak, naiz eta aste nagusia aldatu egin da, eta urtean zehar aldatu joan egin da, gure nortasuna, gure ezaugarriak mantendu egin dugu. Aniztasuna, kalitatea, duintasuna, partizipazioa, berdintasuna, eta hori da, eta holantze izan behar da baita ere urrengo urteetara begira. Eta datu batzuk emon nahiko nuke momentu honetan. 1,5 milioi baino gehiago pertsona aukidu dugu aste nagusi honetan, pasaden urtean baino gehiago. Gure kontzertuan eta espektakulo musikalean 500.000 pertsona parte hartu dute. Balean, desfilean eta baita ere atzoko piromusikalan 100.000 pertsona eduki genuen, eta txikigunean hain berezia den esparru horretan 140.000 pertsona eduki dugu. Gero azken datua emoteko, gure banda municipalen kontzertuetan eta bilbainetan 20.000 pertsona parte hartu dute. Eta esan behar dut baita ere, eta azpimarratu nahi dut, nola niretzako eszenatoki onena kaleak izan direla. Bilbo kaleak izan direla, hor jendea egondalako. Eta nahiko nuke baita ere, alde batetik zoriondu eta beste alde batetik eskertu, garbitasun lanetan egunero ibiltzen direnak, beraien lana hain berezia den, hain importantea den, gure hiria egunero ondo izateko, nire eskerrik beroenak. Eta baita ere gure udaltzaingoari, hainbeste gizon eta emakumei. Rezinto festiboan izan dela, eta baita ere inguruan, eta gure segurtasuna babesten egon dire. Horrexegatik benetan eskerrik asko guztioi. Eta amaitzeko, betilez, zoritzarrez, pega bakarra. Eta hauxe da, 4 emakume ukituak izan direla beraien borondatearen kontra. Horrexegatik berriro esan behar dugu. Ez beti da ez. Eta denon artean jarraitu behar dugu lan egiten. Denok izan behar dugu argi eta garbi. Ez beti da ez. Ezin dugu galdu bataila hau. Helburua oso importantea da, eta denon artean lortu behar dugu. Bilboko emakumeak eta Bilbon dauzen emakumeak libre sentitu behar direla. Eta horrexegatik berriro esan behar dugu, aste nagusia eraso sexiste barik eta hiria Bilbo eraso sexista barik nahi dugula. Eta amaitu inda, gure aste nagusia, iaia gure eskuetatik joan egiten da, urrengo aste nagusia prestatzen hasiko gara, baina benetan esan behar dugu, eta hauxe da nire azken mezua, posik gaudela eta oso eskertuak Bilbo gizarteari eta bilbotarroi. Benetan guztioi eskerrik asko eta gora Bilboko aste nagusia.